olako elkargune bat sortzea, hainbertze artisten artean, polita izan daitekeela. Sare batzuk edo zubi batzuk sortzeko bi herrion artean. Eta uste dut, mahai gaineratzea berriz eta behin eta berriz importantea dela, eta beraz nik uste dut hori oroitarazpen bat izan daitekeela jendearentzat, eta eraman dezakela jendea pixka bat bere ekarpena edo aletxo bat eskaini nahi izatera.